Ze erra eginen dudan, ez hautsu dolutuko, patinetarremik arraiki, eskertu eta hurrengo klientera pasa aitzin. 4 kiloko zungoa karribetan pausatu zioten. Adizkidea gaizki omen zen. Zinez behar ez zuen haragimeta batekin ordaintzera abian, pentsatu baino gastu gehiagotan obratzen enerre bizitzeko. Jakinez, ez nola ardikia maite eta lo eskasez etorriko nintzaiola ez aingoze. Pagatzeko unean, begiak zuloetaterik punpaz, kaietenia ostatuak eman moltza berdean lehor aski ez izanez. Bisa txartela atera zuen, haserrez. Argatik, auaria bukatzean, irribaketsuaz murmuratu zidan. Orain, oskailuan 20 urteren ardikia badinat. Badakin ardikia ez dudala patitzen al, norbait antzeman beharko duen kikatzen laguntzeko. Ene adinean, eta bai, helburu horrekin zergatik ez, arditik ardia.